Kaixo berriazale, oraindik falta zait releborrera iristeko. Ez naiz itxasontzi kontetan aditua, baina ferri hau nahiko bantzua dela esango dukeri. Ez dakit norbait boikotatzen aliko dela. Olimpia jokoetan ere ez naiz aditua noizbeinkako ikuslea baizik. Alere, bada lau urtero oso hurbiletik jarraitzen dudan xehetasun bat. Maskota. Horretan bai aditua nahi zela, maskotologo dein azakezu beldurri gabe, edo maskoto filo, edo maskoto mano. Nire maskotaren kutunena ronki da ez bairi gabe, Iruñako planaza zazkiba bentaldekoa. Fenomeno bat da. Pasaden urtean, Hueskaren aurkako leia batean, kaleratu egintzuen epaileak, zazkiazkian ipini eta jaurtiketa libreak botatzen ari ziren arerioei nahazteagatik. Planaza, jaitsi eginda ordea, eta litekera da langabezian geratzea ronki. Zortea kurba baduzu, behar bada, zure herriko taldea kontratatu bal izango. Ronki, beste maskota maitagarri baten bertzio ganberroa da. Mosku 1980ko Mixaren alegia. Olimpiar jokoen irudi bezala animali bat erabiltzaren tradizioa 1978an hasi zen. Udako jokoen kasuan, lau urte beranduago, Munitzen baldi bikainarekin. Rioko Olimpiar jokoetako maskota, Vinicius, ez zain bereziki erakargarri iruditu. Bere kide paralimpikoa, Tom asko zere brasildarragoa da. Anderson Barellao, David Luiz edo Gustavo Kuertenaren antzeko orrazkera horrekin. Bertako itxura duen eta tokian tokikoa den animali bat aukeratzarena ez da beti ondo irteten alene. Hor dago, Montreal 76ko Amik Kastorea historiako maskotari geldoena. Ni ere nahiko pasaiari geldoa izaten ari naiz eta badoa popatik buelta bat ematera ea bertan zerbait hartzen ikudan. Esan beharra neukan barkaidazu. Aio darriazale!